Kaixo, ongi etorria. Pitagorasen teorema errepasatzera goaz. Badakizu Pitagorasen teorema erabili daitekela triangeluan angelu bat baldin bada 90 gradukoa hemen bezala. Berdin da, 90 gradu hor egon, eskubian egon, edo horrela, goian egon. Gauza da, egon behar duela 90 graduko bat. Eta hirutan luzeena izango da beti hipotenusa eta beste biak dira katetuak. Zer esaten du Pitagorasen teoremak? Ba, nik hartzen baldin badut hipotenusaren karratua, adibidez hau. Eta bi katetuen karratuak, hau da C-rena, ikusten duzun bezala, eta hau B, ba esaten duena da karratu hau dela beste bi karratuen batura. Beste hitz batzutan esanda, kentzen badut triangelua, izango dela A karratua dela B ber bi eta C ber biren berdina. Orduan, bi hauek batuta, hau atako zaigula. Hori demostratu egin behar da. Ez da nahikoa esatea horrela dela, goazen ikustea zergatik. Hau demostratzeko karratu bat egin dut eta lau triangelu berdin, hasierako berdinak, Ikusi dituzun bezala, orain lau ditut. Eta zer egingo dut? Ba, hauekin beteko dut karratua. Hor jarriko dut bat, hemen beste bat, hemen beste bat, eta hemen laugarrena. Ikusten duzun bezala, leku bat dago. Norentzako? Ba, gure A ber birentzako, hipotenusa ber birentzako. Eta lau triangelu gehi A ber bi karratu hau da. Eta orain zer egingo dut? Ba, kenduko dut A ber bi, eta hauek beteko ditut beste era batean. Adibidez, horrela, eta horrela. Eta bi leku daude. Ba, bat izango da B ber birentzat, eta bestea C ber birentzat. Ikusten duzun bezala, hutsuneak bai batean eta bestean bete egiten dituzte B ber bi, C ber bi eta bestea A ber bi. Honek ze esan nahi du? Honek esan nahi du hutsuneak, aurreko hutsuneak eta oraingo hutsuneak berdinak direla. Beraz, demostratu dugu A ber bi dela berdin C ber bi eta B ber bi. Horrek zer esan nahi du? Ba, hemendik aurrera guk ikusten badugu horrelako triangelu bat, A ber bi dela berdin B ber bi gehi C ber bi. Ondo izan eta beste bat arte. Agur!